Duela urte asko eta asko, animalia guztiak basoan elkartu ziren. Han zeuden denak, sugea, elefantea, tigrea, tximua, dordoka. Haietako batek esan zuen: Ados jarri eta gutako batzuk hautatu behar genituzke txinatar horoskopo egiteko. Txinatar horoskopo bat? Baina zertarako? Urte bakaitzari animalia baten izena jartzeko, eta horrela, urte horretan jaiotako pertsonak animalia horren bertute eta akats berak izango lituzke. Zer iruditzen? Eta nola aukeratuko ditugu animalia horiek? Zurrumurrua zabaldu zen animalien artean. Iritzi ezberdinak zeuden eta. Badakit, egin dezagun lasterketa bat aukeraketa egiteko. Bai, egin dezagun! Lehenengo iristen dena, horoskopoko lehena izango da, eta ondoren datozenek urrenez urren emango diete gainerako urte izena. Eta zenbat animalia hautatuko ditugu? Geldoenak zirenek, 40, 30 oiukatu zuten. Jakinik zaila izango zitzaiela, beste asko baino lehenago iristea. Hori gehiegi da, 12 hautatuko ditugu. Animalia guztiek onartu egin zuten, eta uluka eta horroaka hasi ziren pozarren. Zirragaz gainezka zeuden. Lasterketa bihar goizean izango da, eta helmuga baso hauxe, bilkura leku honen erdi-erdian. Animalia guztiak ziur zeuden eurak izango zirela lehenak iristen. Edo lehenak ez baziren, lehen 12etarik bat bai. Etxeetara itzuli ziren atseden hartzera, hurrengo goizean indartsu esnatzeko. Garai urrun haietan, oso lagun ziren xaguak eta katuak elkarrekin egin zuten etxerako buelta. Aizu xagu, mesede bat egingo aldidazu. Esan zion katuak. Noski, nahi duzuna eskatu. Badakizu goizetan alfer xamarra naizela oetik jaikitzeko. Oetik ezin irtenik ibiltzen naizela. Esnatuko alnauzu goizean goiz basora lehenbaileen abiatzeko. Ez arduratu, katu lagun. Esan zion xaguak irribarretxu. Nik deituko zaitut goizean goiz eta esnatzen lagunduko dizut. Etxera iritsi zirenean, agurtu eta lotara joan ziren. Gau luzearen ondoren, lehen argizpiek zipristindu zituzten bazter guztiak. Goiza heldu zen. Xagua, alproja eta handinaia zenez, soinurik egin gabe jaiki zen katua ez esnatzeko. Eta bakarrik abiatu zen bidean, harin-harin. Bidearen erdia egina zuela, idia ikusi zuen. Idia naia! Itxaron! Zer nahi duzu, xagu? Galdetu zion idiak harrituta. Joan alnaiteke zure buru gainean igota. Hain hankamotzekin berehala nekatzen naiz. Bihotzoneko idiak baiezkoa eman zion. Iritsi ziren basora, eta pauso pare bat bakarrik falta zirenean helmugara iristeko, xaguak idiaren burutik jauzi egin zuen. Lehena naiz, ni naiz lehena. Oihu egin zuen. Idia haserretu egin zen noski. Engainatu egin nauzu. Esan zuen oso serio. Bai, baina lehena naiz, nizango naiz horoskopoan lehena, jijiji. Eta horrelaxe lortu zuen xaguak, animaliarik txikiena izanik, txinatar horoskopoan lehena izatea. Bigarrena dakigunez, idia izan zen. Eta ondoren iritsi zen tigrea, eta gero untxia, dragoia, sugea, zaldia, hauntza, tximua, oilarra, txakurra eta txerria. Eta katua? Zergatik etzen azaldu? Bada, lo hartu zuelako. Esnatu zenean, ziztu bizian abiatu zen basorantz.
Baina iritsi zenerako, berandu zen. Bilera amaituta zegoen. Guztiz haserre, katua xaguaren atzetik hasi zen korrika. Jan egingo zuen. Ordutik aurrera, lagun izateari utzi zioten. Ta horregatik katuak, beti xaguen atzetik ikusiko dituzue, munduko edozein txokotan.